EH Bildu zestaotik gure poza adierazi nahi dugu, hainbat hilabetetan behin eta berriz errepikatu ondoren, udal gobernuak hordakinen arazoari aurre egiteko jardun duelako. Hala ere, kaltetutako eremuak garbitzea lehen urratsa baino ez da, eta uste dugu neurri irnoagoak eta iraunkorragoak hartu behar direla berriro hau gerta ez dadin. Zona horiek eta ingurumena kaltetuta, izurik eta gune eta hondakinegi ilegal bihurtzeko arrazoi bakarra, SOEren eta EAJren esku urtetan egondako udal gobernuek eramandako politika urbanistiko eskasa baino ez da izan. Hau da, lursail eta eremu historiko hauetan utzikeriaz jokatu izanak, ekarri du egoera hau. Hori dela eta EH Bildu zestaok proposatzen du eremu horiek birgaintzea eta urbanizatzea, argitzapen hirigintza altzariak eta bidegorri hornituz, guztiontzat gozatzeko moduko pasealeku bihur daitezen. Zentzabilizazio eta sozializazio kanpainak ere abiaztea, bai isuriketa honen inpaktuaz kontzientzia hartzeko, bai arau hauste horiek egiten dituztenek jasan dezaketen ondorioz ere hartarazteko. Eta amaitzeko zaintza handitzea. Ibilgailuen sarbidea mugatzeaz gain, gure ustez, Zubietako sarreratik puntaraino, Galindoko paduren pasaleku osoan, funtsezko puntuetan kamerak edo zaintza puntuak jarri behar dira. Gure udal taldeak jada aurkeztu dio proposamen hau dagokion udalarloari, errealista, egingarria eta beharrezkoa da, beraz, espero dugu kontuan hartzea eta horrela sestaotarron bizikalitatea hobetzea.